Kurkulusetan antzerki eskola 2000an sortu zen. Bilboko kafe antzokia, Zenbat Gara elkartea eta Gabriel Aresti euskaltegiaren magalean. Haur eta gazten hezkuntzan eta baloretan zenbait kulturekimen bultzatzeko beti ere helburu argi batekin. Euskara sustatzea eta bultzatzea aurreria eta gazteriaren esparru ezberdinetan hizkuntza naturaltasunez erabil dezaten. Gure egoitza kafe antzokian dagoen arren, gure jarduraren esparrua hainbat ikastetxe, auzo eta herrietara zabaltzen da, alegia. Haurrak eta gazteak aurkitzen diren tokietara, Bilbo, Bizkaia eta Euskal Herria. Kurkulusetan antzerki eskolak batez ere haur eta gazteekin lan egiten du, alegia. Lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxilergo eta unibertsitateko irakasle eskolako ikaslekin. Horretarako, dramatizazio eta euskalgintza munduan ibilitako eskarmentu handiko jendearekin kontatzen dugu. Aktoreak, dramaturgiagileak, irakasleak, eszena zuzendariak, pedagogoak, musikariak eta hainbat kolaboratzaile. Zer da lantzen duguna? Lehenik eta behin euskararen erabilera. Gure eginkizun guztiak hizkuntzaren inguruan kokatzen dira. Beraz, dramatizazioaren bidez, haur eta gazten arteko komunikazioa eta adierazpenak hizkuntza honetan egitea xedetzat dugu, era natural eta ludiko batean. Alegia, jolas dramatikoa euskararen eta euskaliztunen zerbitzuan jartzen dugu, eskolako hizkuntzatik haratago abiatzeko asmoz. Bestetik, norberaren gaitasunak lantzen ditugu, prozesu evolutibo gisa ulertuta. Izan ere, gorputz adierazpen ezberdinak jorratzen ditugu, ahotsaren tonu eta volumena kontrolatzen ikasten dugu, irudimena eta sormena lantzen ditugu, norberaren eta besten mugak eta bertuteak ezagutu eta onartu, beti ere norberaren eta elkarren arteko lana bultzatuz. Horretarako, era askotako teknikak haur eta gazteen esku uzten ditugu, jolas dramatiko kolektiboak garatu, improvisazio jolasak, pertsonaia ezberdinen rolak jorratu, clown teknikak, ahozko zein idatzizko testuen lanketa, mimo teknikak, txotxongiloen mundura hurbildu, mozorrotze eta karakterizazioa eta bar. Nire ustez, dramatizazioa aspektu oso positiboa da gure neska mutilentzat, gehien bat euren lotza hori alde batera usteko, eurek momentu on bat izateko euren artean interaktuatzen, eta gehien bat bai talde kohesio hori sendotzeko. Dramatizazioarekin lortzen duguna da elkar ezagutzea, ondokoa errespetatzea, eta horri esker edo horrekin baliatuz gatazkak, sortzen diren gatazka edo sortu aldiren gatazkak bideratzen ditugu era positibo baten. Baina antzerki proiektua ezberdina da, zeharkako proiektua da. Eta pentsatzen dugu hor ikasleek gero eramaten dutela bagaje bat, eta ikasle batzuentzat zaila egiten zaie adieraztea euren sentimenduak, euren kezkak eta pentsamenduak, eta antzerkiarekin errezago lortzen dute beste hizkuntza honekin, errezago lortzen dute adieraztea. Dramatizazioaren helburuen artean badago bat, oso importantea, da pertsonak hezitzea, ez artistak egitea. Horrekin zer esan nahi dugu, dramatizazioarekin lantzen duguna da elkarlana, besteekiko elkartasuna, lantzen dugu pertsonaren gizabalioak, besteekin ikastea lan egiten eta proiektu bat elkarrekin jorratzen, eta horrekin
horretan ematen diogu garrantzia bai taldeari zein pertsonari. Antzerkia egiten guk esaten dugu lehenengo gauza eta importantena da errespetua mantentzea. Beraz, errespetua lantzen dugu. Lantzen dugu beste batzuk egiten dutenean antzerkia, gu gaude publiko moduan arreta mantentzen, eta hori bebain ikustu dut gaur egun oso garrantzitsua da, ze umeak pazientzia ere landu behar dutela. Dramatizazioari buruz egiten dugunean, hitz egiten ari gara euskarari buruz. Euskara ateratzea gelatik, gela arruntetik, eta bihurtzea gauza naturala, divertigarria eta hurbila. Zuk uste dozue euskera eta euskaraikiko harremana hobea dela? Bai. Egintzan erabiltzen dozu benetan euskera. Bai. Eta egiten dozu, nahi gabe? Digo, nahi gabe? Konturatu barik, handa, euskeraz aritzen ari gara, ze ondo, bai? Ez aita, ni ez daikera jogo! Hala zen, zuk bertan egon, zuk zure horra defendatu beharko duzu. Nire horrea, gainera... Aman, zina oso kanpora bidali, eta gainera zenuke gerari egin beharko. Zergatik? Dramatizazioak zelako ardura edo zelako indarra daukan euskaraz hitz egiteko orduan, eta eurek ez bakarrik buruz ikasi gero ja paperan sartuta daudenean ere, euren kabuz eta teatzen diren esaldiak eta gero askotan ez antzerkiarekin zerikusia daukana, baina gelan ere berez ateratzen dira eta gero beste alde batetik harremanetarako eta oso garrantzitsua ikusten dut. Daukat oso ondo organizatua, baina behar dut hori. Zertarako lantzen dugu hau guztia? Bi helburu argi lortzeko. Alde batetik, gure atzetik datozen belaunaldiei euskal hiztunen mundu erreal batean murgil daitezen, jolastu ahal izateko, kantatu, eztabaidatu, alaitu, haserretu, harremanatu eta sentimenduak adierazteko, nola eta euskeraz. Eta bestetik, pertsonak hezteko. Gure helburua berez ez da aktoreak ateratzea, pertsona sortzaileak formatzea baino. Dramatizazioaren bidez, hainbat tresna helarazi nahi dizkiegu haur eta gazteei beraien egunerokotasunean eta etorkizunean baligarriak izan dakizkien hobeto adierazteko, hobeto autokontrolatzeko eta hobeto mintzatzeko haien harremanetan nola haien bizitza arruntean. Beste batzuk egiten dutenean beraien ariketak edo egiten ari direnean beraien antzerkia, besteok gaude, arreta mantentzen, eta bebai, ez dakit, laguntzen, txalotzen dugu, haiek ondo egiten dutenean, animatzen dugu, haiek kilikolo egiten dutenean. Beraz, orokorrean ikusten dut tresna oso baliogarria da, bai umentzako eta bai helduentzako. Baina nola egiten ditugu gure programazioak? Berdin da lehenengo mailan edo 6. mailan egotea? Antzerki testu bat banatzen dugu eta kito? Kurkuluzeran antzerki eskolak 3 zutabe kontuan hartzen ditu programazioak prestatzerakoan. Lehenengo zutabea ikastetxea bera da, eta bertan jorratzen ari diren kurrikuluma, alegia, ikastentroren gaiak eta edukiak. Bigarren zutabea, adin bakoitzaren dagozkion gaitasun evolutiboak, hau da, zer nolako trebetasunak eta ahalmenak dituzten mintzamenean, denbora eta espazioan, elkar bizitzan, idazmenean eta bar. Eta 3. zutabea, adin bakoitzarekin bat datozen eduki artistikoak, hots, zein adinari datorkion hobeto klaun lantzea, edota ze motatako jolas dramatikoak egin daitezken adin batean edo bestean, 3 zutabe hauek kontuan harturik ziklo eta maila bakoitzerako programazioa egiten dugu. Eta bide batez esan da, hau guztia prozedura evolutiboa denez, urtero programazio guztiak berrizten eta gaurkotzen dira.
Dramatizazio eskolak hainbat tokitan garatzen ditugu. Kontuan harturik 600 ikasle baino gehiago ditugula maila eta leku ezberdinetan, tokian tokiko azpigitura erabiltzen dugu. Bilboko Kafe Antzokia, Barrainkua udaltegia eta dozenaka ikastetxetako aretoak. Artxandapi ikastola, Urretzindorra ikastola, Lasaia ikastetxea, Zurbarango eskola, Intxizu, Cervantes, Salesianos, Derio, Lemoa, Zeanuri eta abar luze bat. Dramatizazioa hartzen dute aktibitate ludiko bat bezala. Orduan, ondo pasatzen duten bitartean, beraiek uzten dute imaginazioa eta hazten dira pentsatzen eta gauza zoragarriak ateratzen dira azken finean. Ze batzuetan, umei ez diogu kasu askorik egiten eta batzuetan arrazoi asko daukate eta ideia asko daukate buruan sartuta eta klase hauetan kanpora ateratzen dituzte. Ez eta guztion artean azkenean gauza zoragarriak ateratzen. Urte hauetan antzerki proiektuarekin lortu duguna, batez bera ikasle zoriontsuagoak izatea. Oso pozik ateratzen dira antzerkitik, lagun piloak egiten dituzte, euskera lantzen dute eta oso ondo pastan dute antzerkigunea ederra da benetan. Ez dugu galdu behar inork antzerkia egiteko aukera. Haur eta gazteak gure jarduraren erbiguneak dira jakina. Baina euskararen erabilera eta berreuskurapena ezinezko izango da gurasoen parte hartzea ere ez badugu bideratzen. Horregatik, hainbat lekutan haur eta gurasoen arteko ekitaldiak bultzatu ditugu. Haien artean eta jolas dramatikoren bidez, euskeraz bizi daitezen naturaltasun osoz. Emaitza harrigarria izan da. Beraz, orain badakigu zer den Kurkulusetan antzerki eskolak egiten duena, baina gure elkartea haratago doanez beste hainbat gauza gehiago sustatu eta bultzatzen ditugu, euskeraz bizi gaitezen. Aurrentzako antzeslanak, Anemona, Oskola eta Karramarroi antzerki taldearen eta Zirtaka antzerki taldearen eskutik. Zaparrada aur konparsa, jaietan, aste nagusian eta urtean zehar, gure hizkuntzan ondo pasatzeko. Film pedagogikoak aurrekin eta aurrek ekoiztutakoak. Esate baterako, Keinuka mugaz gaindi, Euskal Herriko eta Kubako aurrekin egindako giza balioi buruzko filma, edo Dena ez da futbola, Venezuelako eta Euskal Umeekin ekoiztutako pelikula. Udalekoak aktibitate ezberdinak burutzeko haien astealdian, eta era guztitako topaketak aur eta gaztek zuzenduta. Musika, antzerkia, dantza,